Kaixo egunon ikasleok, gaur ikusiko ditugu polinomioak zer diren, zenbakizko balioa, polinomioena, eta baita ere egiten diren eragiketa batzuk, batuketa, kenketa, biderketa eta berreketa. Polinomio bat beti adierazten da letra maiuskulaz ikusten badezute, P, erabileteke A, B, C, D, nahi duzun, izkia, baina beti letra maiuskulan, bai? Horrela adierazten du P polinomioa. Adibidez, baldin badaukagu horrelako polinomio bat, polinomio hau 3 monomioz osatuta dago, bai? Monomio hau bigarren mailakoa da, monomio hau lehenengo mailakoa da, beti izkiaren letren berretzaileen batura da, eta azken daukagu gai independentea, bai? Kasu honetan, polinomio da bigarren mailakoa da. Zeren eta hartzen da beti mailarik altueneko monomioaren maila, bai? Hau da, bigarren mailakoa, monomio hau lehenengo mailakoa, eta hau ez dauka 0 mailakoa. Orduan, polinomio izango da maksimoa, bigarren mailako polinomioa, Bigarren mailakoa, bale? Bigarren mailakoa, bai? Hauek izango dira, erabiliko ditugun hemendik aurrera polinomiorik ohikoenak batzeko, berretzeko, biderkatzeko, eta edozein eraiketa egiteko edo faktorizatzeko, bai? Baina agertu daiteke adibidez, imaginatu daukagula Q polinomioa iz eta i aldagaien menpekoa, bai? Izan dezakezute horrelako polinomioak ere, bai? -5 x i, dakit plus bi, isa, i ber bi, keniru adibidez, bale? Honek adierazten du polinomio hau, Q polinomioa dagoela isa eta i aldagaien menpe, bai? Orduan, polinomio hau izango da hirugarren mailakoa, zergatik? Monomio delako hirugarren mailakoa, hau bigarren mailakoa, goratu batu baritugula berretzaileak, bat bi, eta hau da hirugarren mailakoa. Beraz, maksimoa da 3, hirugarren mailakoa. Polinomio hau da hirugarren mailakoa. Bai? Bueno, orain ikusiko dugu zer den zenbakizko balioa. Polinomio baten zenbakizko balioa. Baldin badaukagu adibidez polinomio bat, imaginatu P isa, adibidez, zazpi isa berbi, keniru isa gehi lau. Esaten badugu zenba da polinomio honen zenbakizko balioa isa bat denean, egin behar dugun gauza bakarra da aldagaiaren balioa ordezkatu isa izkian, bai? Kasu honetan, P bat, esaten dugulako bat denean, izango da berdin, zazpi bider bat, ordezkatu etzen dugu bat, isaren ordez, bat berbi, -3 bider bat, gehi lau. Bai? Kontuz hemen, beti egin behar da lehenengo gauza berreketa. Lehenengoa da berreketa egitea. Bat berbi bat, bider zazpi, -3 bider bat, gehi lau. Bai? Biderkaketak egiten ditugu, zazpi bider bat zazpi, -3 bider bat 3, gehi lau. Bai? Orduan, zazpi keniru da lau, gehi lau izango da 8. Bai? Orduan,
polinomionen zenbakizko balioa isa berdin badenean, izango da 8. Imaginatu, eskatzen digutela, polinomio honen zenbakizko balioa isa aldatuko dut hemen, -1 denean, bai? Orduan, ordezkatu behar dugu, isaren ordez, -1 ordez jarriko dugu -2, bale? -2 denean. Orduan, ordezkatzen dugu, 7 bider -2 parentesi artean biderkatzen dagoelako berbi. Ken 3 bider -2 gehi 4. Bai? Hemen kontuz, egin behar da lehenengo gauza beti berreketa. -2 berbi, gogoratu berretzaianan bikoitia emaitza da positiboa, bider 4. Hemen ez dago berreketari, berdina utziko dugu, eta gehi 4. Eta orain egingo ditugu biderketak. 7 bider 4, 28, kontuz hemen, minus bider minus plus 6, eta plus 4. Azkenean, 28 gehi 6 da 34, gehi 4, 38. Bai? Zenbakizko balioa kalkulatzea garrantzitsua da, batez ere gero, funtzioetan egin behar direnean lortu iren balioak, kalkulatzeko, bale? Kasu honetan, ikusi dugu, zenbakizko balioa badenean dela 8, eta polinomio honen zenbakizko balioa -2 denean dela 38. Bueno. Eta orain, ikusiko ditugu eragiketa batzuk polinomioekin egiten direnak, bai? Hasiko gara batuketarekin. Imaginatu daukagula, polinomio bat, lehenengo mailakoa, isa gehi 3. Beste polinomio bat, q isa, bigarren mailakoa jarriko dut, 3 isa berbi, ken 7 isa, gehi 4. Eta adibidez PQ, beste bat, R isa. Eta jarriko dut hau, hirugarren mailakoa, 4 isa berbi, ken 5 isa, eta ez dakit, -3. Bueno, imaginatu egiten degula, 3 polinomio hauen batuketa, hau da, P isa, gehi Q isa, gehi R isa. Egin behar dugun gauza bakarra, dena juntatu, bai, edo lotu. Hau da, P isaren ordez jarriko dut, hemen median jarriko dut, adibidez, isa gehi 3. Q isaren ordez, hemen dagoen adierazpen algebraikoa. Jartzen du isa berbi, ken 7 isa gehi 4. Konturatu polinomioak direla, beraz, hemen, naiz eta ez jarri zeinua, hemen jarri behar dugu bere zeinua, dela plus, bai? Eta R isa, gauza bera, 4 isa berbi, ken 5 isa, ken 3. Egin behar dugun orain gauza bakarra, bai, egiten ari gara batuketa, 3 polinomioen artean. Egin behar dugun da, antzekoak batu. Kasu honetan, daukagu 3 isa berbi eta 4 isa berbi, izango dira, 7 isa berbi. Isa daukagu hemen, kontuz hemen koefizienta dela bat, isa, ken 7 isa dela -6 isa, eta ken 5, ken 11 isa. Eta azkenik, isarik ez duten monomioak edo termino gai independenteak, 3 gehi 4, 7,
ken iru, lau. Bai, beraz, iru polinomioen batuketa izango da guzti hau. Bai? Imaginatu orain, batuketa izan ordez, egiten degula kenketa ere bai. Batuketa eta kenketa, bale? Kenketa, imaginatu egiten dugula minus qik x orain, bai? Hemen argi bili, zeren eta minus qx-ekin esaten ari gara, polinomio honen aurkako polinomioa jarri bar degula. Minus honek eragiten dio polinomio guztiari. Beraz, hemen egin behar deguna da zeinuak aldatu. Bai? Hemen da plus, orain izango da minus. Hemen jartzen du minus, orain izango da plus. Kontuz horrekin. Eta bukaeran plus zen eta orain minus. Bai? Aurkako polinomioa jarri dugu, q polinomioaren aurkakoa. Bai? Minus eraiketa egin behar degulako. Bai? Eta plus rx geratuko litzateke berdin-berdina. Bai? Beraz, aldatu egiten da emaitza, eta kasu honetan izango litzateke minus iru isa berbi gehi lau isa berbi geratzen zaigu bat isa berbi. Bai? Gogoratu, hasiera batean koefizientea dela bat, baina hau kendu daiteke. Bat daukagunean aurretik kendu daiteke, bai? Isarekin, isa, gogoratu hemen dagoela bat aurretik, gehi zazpi isa dela sortzi isa, ken bost isa, plus iru isa. Bai? Eta orain, gai askea, iru, ken lau da minus bat, eta ken iru da minus lau. Bai? Beraz, hiru polinomioen arteko eraiketa hau geratzen da horrela. Bai? Isa berbi, gehi iru isa, eta ken lau. Eta orain egingo dugu beste eraiketa bat, garrantzitsua ere bai, biderketa. Bi polinomioen arteko biderketa. Jarriko dugu bi polinomio, imaginatu ditzen didala orain a, adibidez, isa berriru, ken bi isa berbi, gehi lau isa plus bi. Eta b isa, imaginatu, jartzen degula beste polinomio bat, adibidez, lehenengo mailakoa jarriko dugu, adibidez, iru isa, ken lau. Bale? Egingo dugu bi polinomio hauen arteko biderketa. A isa, bider b isa. Ordezkatuko ditugu polinomio hauek, isa berriru, ken bi isa berbi, gehi lau isa gehi bi, bider, iru isa, ken lau. Biderketa, bi polinomio biderkatzeko egin behar ditugu kombinazio guztiak. Hau da, lehenengo monomioa lehenengo monomioarekin, lehenengo monomioa bigarren monomioarekin hemen. Gero ja, pasatzen dira bigarrenera, bigarrena lehenengoarekin, bigarrena bigarrenarekin, hirugarrena lehenengoarekin, hirugarrena bigarrenarekin, laugarrena lehenengoarekin, laugarrena bigarrenarekin. Kombinazio guztiak. Beraz, isa berriru monomioa bider iru isa monomioa izango da, gogoratu zenbaki aurretik, bat bider iru iru, eta isa berriru bider isa da isa berlau. Bai? Monomioien letren berretzaiak batzen ditugu, iru eta bat, lau. Bale? Orain, isa berriru bider minus lau. Minus lau, isa berriru.
Bukatu dugu lehenengo monomioarekin. Orain bigarren hartuko dugu eta kombinatuko dugu lehenengoarekin eta bigarrenarekin. Minus bi isa berbi hartu behar da kontuz ere zeinua, Bideriru isa, izango da, minus bi bideriru da minus 6, eta isa berbi bider isa berriru. Orain, minus bi isa berbi, bider minus lau. Minus bider minus plus, eta bi bider lau, 8. Bai? Eta usten dugu isa berbi. Orain, hirugarren monomioa lehenengo monomioarekin eta bigarren monomioarekin. Hiru isa, bider hiru isa, 12, isa berbi. Lau isa, bider minus lau, minus 16 isa. Eta bukatzeko monomio hau honekin. Eta hau honekin. Bi bider hiru isa, 6 isa. Ez ahaztu inoiz zeinuak polinomioa delako. Eta bi bider minus lau, minus 8. Orain ja antzekoak batzen ditugu. Ordenean, isa berlau. Orain, isa berriru daukagu minus lau eta minus 6 dela minus 10. Isa berriru. 8 eta 12, 20, isa berbi. Isakoak, minus 16 gehi 6 da minus 10 isa. Eta bukatzeko minus 8. Bai, hau da, bi polinomion arteko biderketa. Eta bukatzeko egingo dugu bi polinomion arteko berreketa. Bideo honetan ez esplikatuko zatiketa, Odeia besteraiketa bat, berezia, baina orain egingo dugu berreketa. Adibidez, bi isa gehiru. Eta imaginatu berbi. Bueno, berbi bada, horrek esan nahi du, hau bi aldiz kopiatu behar degula. Bai? Bai? Jarriko balu hiru, hiru aldiz kopiatu. Kasu honetan, bi isa, bider bi isa, lau, isa berbi. Bi isa, bider hiru, plus 6 isa. Hiru, bider bi isa, 6 isa. Eta hiru, bider hiru, bederatzi. Beraz geratzen zaigu, lau isa berbi, 6 eta 6 isarekin 12 isa, gehi bederatzi. Bai? Hasiera batean horrela egin dezakezute, baina konturatzen bazarete, hemen zer gertatzen da? Egiten dugu lehenengoa berbi, zuzenean lau isa berbi, bigarrena berbi, hiru berbi bederatzi, eta beti errepikatzen du da bi aldiz berbi delako, bi aldiz erdiko monomio hauek. Berdinak direnaz, izango da, bi aldiz lehenengoa bider bigarrena. Hau da, bi isa bider hiru da 6 isa, bikoitza da 12 isa. Bai? Hasiera batean egin barko zenukete, hau. Bi polinomiotan banatu, baina ondoren ja hori ez duzute egin behar, Imaginatu hemen jartzen dugula minus hiru. Zer esan nahi du minus hiru? Ba, orain jarriko dugu minus. Minus eta minus. Bai? Egingo dugu biderketa minusarekin. Bi isa, bider bi isa, ez da aldatzen, lau isa berbi. Minus hiru, bider bi isa, orain bai, aldatu egiten da eta minus 6 isa. Orain, bigarren monomioa, lehenengoarekin. Minus hiru, bider bi isa, minus 6 isa. Erdikoak aldatu egiten dira zeinuz. Eta azkenik, minus hiru, bider minus hiru, minus bider minus da, plus bederatzi. Beraz, geratzen da, lau isa berbi, bederatzi hau berdina, eta aldatu egiten da, hemen, erdiko monomiotan. Bai? Beraz,
lehen bezala, zuzenean egin dezakegu, lehenengoa berbi, lau isa berbi, bigarrena berbi, zeinua kontutan hartu gabe, plus bederatzi, izkin hauek beti berdina dira. Orain, erdikoa da bi aldiz lehenengoa, bi aldiz lehenengoa bider bigarrena. Hau da, bi isa bider hiru da 6 isa, eta bikoitza da 12 isa. Hemen jartzen duenez negatibo, hemen jarri beharko genuke negatibo, bai? Lehen hemen zen positibo, beraz hemen zen positibo, baina erdian baldin badago negatibo, hau izango da negatibo, polinomio baten berreketan, bai? Hau da jakin behar dezutena polinomioi buruz bideo honetan.